gure herriak bizi duen egoera honetan, abagune hain interesgarri eta hain ilusionagarri honetan, guk zer planteatzen dugu. Eta planteatzen duguna esaldi batetan biltzen da. Argi berdea, independentzia. Hori da batez ere, gaur darkagun mezua. Argi berdea independentziari esaten dugunean zer esan nahi dugu? Ba, hau da. Euskal nazioa eta independentziarako askatasunerako duen eskubidea errespetatzeko exigentzia. Hori da, euskal nazioa eta bere independentziarako duen eskubidea errespetatzea. Hori zer da guk planteatzen dugun exigentzia. Eta hori zehazten da hiru puntutan. Ondorengo hiru puntu hauetan. Bat, Euskal Herria, Euskal Nazioa aitortu eta errespetatu. Inolako ukazio edo lurralde mugarik gabe. Bigarrena izango izateke, Euskal Herria nazioa izanik, Euskal Herritarrok gure herriaren etorkizuna libreki erabakitzeko dugun eskubidea aitortu eta errespetatu. Eta hirugarrenik, joko demokratiko garbia. Proiektu politiko guztiek, independentziaren abarne, jakina, baldintza berdinetan defendatu eta gauzatzeko aukera izan dezaten. Eta gauzatzerako orduan, baldintza edo bete behar bakarra. Euskal Herritarren gehiengoa era libre eta demokratikoan adieraziteko babesa. Azken baten, hiru puntu horietan sostengatzen da gure esaldia. Argi berdea, independentziari. Eta argi berdea independentziari esaten dugunean, esan nahi diegu horrekin, enplazamentu bat egin nahi diegu, baita ere independentista guztiei eta Euskal Herriko demokrata guztiei orokorrean. Guztiei bideratzen diegu erronka zera da guztien artean, independentziari argi berdea piztu diezaiogun, hori zelerako hain zuzen ere argi berdea demokraziari.